Ez, aste honetan ez nago etxean. Orain hegazki bat hartu behar dut eta bidaia noa. Nora? Ikusi ETV baten txiloe saioa eta jakingo duzu. Gabon eta ongi etorri Txiloeko abentura berri batetara. Gaurkoan, Grezia mitologikora egan egin eta Rodas uhartean barna ibiliko gara. Behin Rodas uhartean, aurrena hiriburua ezagutuko du. Eta bertan Erdi Aroko hiria, ikusgarria, historiaz betea, eta kale hauetan barna, igandean lasterketan ibiliko gara. Baina aurrena turismo egingo du. Eta hortarakoa, hemen kita hau da, betaurrekoak, txapela eta ibiltzera. Gidari moduan, Maria Nikolopoulou izango dugu, eta bere laguntzarekin uharte zoragarri hau puntarik punta ezagutzeko asmoa dugu. Esan bezala, Rodasen lurra hartu bezain azkar hiriburura etorri gara, eta hotelean maletak utzi ondoren, Erdi Aroko hiria bisitatzera joan gara. UNESCO gizateriaren ondare izendatua, hirigune hau bere harresi handi eta gotortuekin hiriaren ikur da, eta rodastarrek arroitz egiten digute euren altxor ikusgarri honetaz. Rodaseko historian, toki esanguratsua izan zuten San Juan Zaldun ordenako soldaduek. 1307 urtean iritsi ziren uhartera Italiatik, eta bertan jarri zuten euren egoitza nagusia. Hurrengo urteetan, musulmanen itsasgarraioari jasartzea izan zen euren eginkizuna. Gaur egun ikusgai diren harresiak 14. mendekoak dira, eta oraindik garai haietan zeukaten itxura eta handitasun bera daukate. Rodaseko Erdi Aroko herriskatik pasiatzen leku zoragarriak aurkitzen ditugu. Eta horietako bat, hau da, Sulaimanen meskitara doan bidea. Orain hori ezagutuko, esan diate bertatik bistak ikusgarriak omen direla. 1522. urtean, Zaldunen aurkako garaipena ospatzeko, Soliman Sultanak meskita hau eraikitzea agindu zuen eta gaur egun hiriko ikurretako bat dugu. Tamalez, berriztatze lanetan aurkitu dugu, eta ezin barnera sartu. Baina hurrengo baterako apuntatuta geratzen da gure bidai liburuan, bisitatu beharreko toki modura. Txiloerekin ezagutu ditudan hirien sailkapen bat eskatuko balidate, ziur nago lehen postua Rodasentzat izango litzatekeela. Zeharkatzen dugun txoko bakoitzak, postal batetik aterea ematen du. Bere kale estuetan barna paseatzen, orduak egan joaten dira, eta motz egiten da eguna. Hau bisitatzeagatik bakarrik, merezi du Rodasera etortzea. Ederki hasi dugu bidaia, bai horixe.
Santa Katalinako atetik aterata, Mandrakiko portu historikoarekin egingo dugu topo. Gaur egun, turistaz beteriko ontziak eta jateak dauden tokian, duela 100 urte, saldunek euren gudaontziak pilatzen zituzten. Eta gure gidari gaizki ez banion ulertu, 300 gudaontzi inguru sartzen zituzten hemen barruan. Egun guztia hirian zehar gora eta bere ibili ondoren, zerbait jan eta indar berritzeko ordua heldu da. Eta alde horretatik, Rodasen daukagun eskaintza gastronomikoa ikusgarria da. Gomendio txiki bat emango dizuet. Jatun onak bazarete, baina linea pixka bat zaindu nahi baduzue, kontuz Rodasekin. Hemen gozoa dago dena eta janari pila bat zerbitzatzen dute. Janariarekin kontu izan beharko dut. Zeren hemen ere badut erronka bat zain, eta fin egotea komeni zait. Asteburuan Rodaseko maratoian parte hartuko dut, eta gerri bueltako gehiegizko kiloak ez dira bidai lagun hoberenak horrelako lasterketa baten aurrean. Benetan ikusgarria Erdi Aroko hiria. Gu gaur hemen ikusi ditugun kale eta tokiekin, beste edozein hiritan 100 postalnia aterako zituzketen. Eta horiek denak hemen buruan geratu dira. Eta hau pixkat oxigenatu egin behar da. Hortarako, Rodasek aukera pila bat emate ditu. Txasoa, bainatu, eskalatu, eta bidai honetan korrika bakarrik ez dugu egin behar. Zerbait gehiago sartuko du. Bai, bidaia honetan, hainbat urtetan nire pasioa izan zen kirola praktikatuko dut. Eskalada. Bueno, gaur gure zuzendari jauna lanean jarri behar dugu. Eta lan benetan garrantzitsua, nire aseguratu behar nauzun. Bueno, arnesa lehengo. Pasa de prest. Honek nahi ninduen aseguratu antzina, batzuk urteatzu dauzkasuenak. Bezala horrela. Horrela eta... Gaur egun horrelakorik. Gaur egun... Gri-gria erabiltzen, hau da gri-gria. Gri-gri frantzise jarri zieten, ez dakit, kilkerren zaratatzea aten dela. Hona esala dauka hona, erortzen manaiz bera bakarrik blokeatzen da. Jartzen du hemendik. Hona. Ni momentu baten, erortzen manaiz, bera bakarrik blokeatzen da. Eta Albertoren pixuak gainerako egingo du. Euska, bat, bi, hiru, lau... Hau dira txapak, eitze zaizkie, parabolak dira. Hauek aguantatzen dute, 2000 kilo, hasta que 1000 kilo. Orduan, gorantzako zen heinean, soka hemendi pasako dugu. Erortzen manaiz, hemendi geratuko naiz zintzilik, ze Alberto gelduko nau. Orduan beti gorantzako zenean, hor daukat urrengoa. Orain badakin nundi bota dut. Ai! ¿Qué te metes tú? Rodasek daukan beste gauza honetako bat. Eskalatzeko gune guztiak itsasotik gertu daudela. Hori daukate ona uharteek. Dena gertu dagoela. Eta momentu batean, paletan gora ibiltzetik, bainu bat hartzera pasatzen zarela. Rodasek daukan gauza zoragarrietako bat. Hangoian ginen eskalatzen, berotan,
Eta orain 10 minutuan begira ze kala politara etorri garen, baino freskagarri eta zoragarri bat hartzera. Ze salto egingo dut? Mortala edo aingeruarena? Ze ostra, nire estilora. Hau da lasaitasuna. Esan bezala, Rodasek eskaintza zabala ematen dio, niri bezala eguzkipean egun osoa etzanda egotea gustatzen ez zaion bidaiariari. Eta gaur, txikitatik probatu nahi izan dudan kirol bat ezagutuko du. Pixkanaka, zeruan gora, itsasoak kolore urdin zoragarria dauka. Aizue, nik paraxutaren kontu hau zirraragarriagoa izango zela uste nuen. Baina egia da, hemendik goitik ezin hobea direla bistak. Simpatika! Agur! Hor eskerreko, errepide horretatik gora ibiliko gara lasterketa egunean korrika. Goitik dena erraz ikusten da, baina lasterketa egunean munduko animo guztiak beharko ditugu hor behean korrika egiteko. Rodas atzean utzi eta pixkanaka hegoaldera goaz. Gure lehen geldialdia Faliraki hondartzan izan da. Are fina eta ur garbi-garbiak. Hemen bainatzeak benetan behitu egiten du. Baina oraingoz, bainurik ez eta bezarkadarik ere ez. Gaurko agendan gauza asko dauzkat apuntatuta eta ea denetara heltzen naizen. Hegoaldera bidean jarraitzen dugu eta gure gaurko plater nagusia baino lehen, Lindos, Txambikako monastegian gelditu gara geldialditxo bat egitera. Monasterio hau mendebaldeko kostako Arkangelos herriaren sarreran dago eta bi zatitan banatzen da. Gu gauden hau itsasotik eta errepidetik gertu dagoena da. Eta 320 metro altuko muino baten gainean dagoena zaharrena da. Greziako lehen erlijioa ortodoxoa da. Eta horrelakoak dira bidaian zehar ikusten ari garen elizak ere. Hor daukazue, Lindos. Gure bidaian maiuskulas idatzirik genuen herria. Eta guk bezala, beste milaka turistak ere. Beraz, beraiekin elkarbanatu beharko dugu herri zoragarri honetako bizita. Lindos, Kristo aurreko 10. mendean doriarrek eraiki zuten.
Eta dagoeneko, Kristo aurreko 8. mendean, merkataritza gune garrantzitsu bat zen. Denda, ostatu eta tabernaz beterik dauden bere kaleetatik gora eginez, bidaiariak nahita nahiez bizitatu behar duen altxor bat du Lindosek. Bere Akropolia. Herriaren gainean dagoen gotorleku natural honek, kostaren eta inguruko portuen bista paregabea eskaintzen digu. Mendeetan zehar, lehenengo greziarrek eta gero erromatarrek, bizantziarrek, hospitalarioek eta azkenik otomandarrek okupatu zuten behatokitik. Lindoseko herri zoragarriaren gainean bere Akropolia eta gotorlekua daukagu. Iskilera daude igotzeko, baina benetan merezi du etortzea eta bertatik dauden bistak ikustea. Gaur egun, gure gozamenerako diren ikuspegi polita hauek, garai batean zaintza talaia ezin hobea ziren. Egeo itsasoan barna hurbiltzen ziren etsaiak ikustatzeko. Gotorlekuaz gain, Atenea Lidiari eskainitako tenplua ere badugu bertan. Rodas uharte guztiko bitxi ederrenetako bat. Lindosen gora eta bera pasiatzen ibili ondoren, ez dago frape hotz bat hartzea bezala. Frapea. Kafe disolbagarriz eginiko kafe hotz eta freskagarria. Egun guztian zehar eta aldiro ikusiko dituzue rodastarrak frapea edaten. Euren kulturaren zati bilakatu da. Maria Guregidaren gomendioa. Poliki-poliki edan behar da. Presak eta frapea ez dira lagun onak. Presak lasterketarako utziko ditugu. Eta bera bukatu ondoren, frape hotz bat hartuko dugu. Ikus dezakezuenez, gure helikopterotik ikusita, oraindik eta ikusgarriak dira Lindos eta bere inguruak. Eta lehen esan bezala, hemen, turismo pizka bat egin dezakezu edo hauntzak bezala mendian ibili. Eta ondoren, bainu freskagarri bat hartu bertako ur gardenetan. Eguna perfektua izateko, gauza besterik ez du falta.
Eta horretaz, Arontiko jatetxeko Dimitris eta bere semea arduratuko dira. 1605 urtean eraikitako etxe honetan, betiko sukaldaritza greziarra eskaintzen dute. Antxume errea, musaka, txatzikia, dolmadeak. Dolmadeak bai, jatetxe guztietan aurkituko dituzuen haragi, arroz eta barazki nahastea mahats hostoan bildua. Bai, badakit, guzti hau ez da ohikoena kirolari baten dietan. Baina behin mahaira eserita eta hau den aurrean jartzen badizute, ez dizu ezetz esango, ezta? Ze gogorra den bizitza. Atzokoa egun zoragarri izan genuen eta ziur nago gaurkoa bide berdinetik joango dela. Eta eguna nola hasiko du? Baspaldi batean gure baserrietan egiten zen bezala. Ogia egiten. Bidaia honetan izan dugun beste sorpresa atseginetako bat. Ogia. Benetako ogia eta etxean egindakoa. Amaorea ekarri dute, zukatela hor. Gero irina integrala, gatza bota dio. Eta orain ura epela. Eta ondo nastu. Gu egon garen jatetxe guztietan etxean egindako ogia atera digute. Eta hori benetan eskertzen da. Ikusten duzuenez, sukaldariak balazia deitzen dela, erabiltzen duen maila oso bajua da, eta horren zergaitia da, bere pisuaren indarra erabiltzeko, ondo nahasteko orea. Πώς είναι για το σπίτι το φτιάχνουμε, το τυπάρι της φραγίδα. La parte de atrás es para la casa. Y la otra estampa es iglesia y iglesia. Hemen ikusi duzu moduan, bi zigilo jarri dizkio. Bat txikia, hau, etxerako izango zen. Eta zigilo handia, hau, elizarako. Eta garai batean, hemen bezala, bi elizarako eta bat etxerako. Eta ogia ordu bete pausatzen utzi ondoren, labe barrura. Το ψωμί. Tiene una estampa. Ναι, πολύ ωραίο. Έχετε τη... Ogia nola egiten duten ikusi ondoren, abade ortodoxo batek bere elizaren ateak ireki dizkigu eta euren abesti bat eskaini ere. Benetan bitxia beraien sarrera elizan. Hemen inor ez da musu gabe gelditzen. Zuretzat bat, beste bat zuretzat, eta zuretzat, zuretzat ere, eta noski, zuretzat. Zuretzat ere bai. Zenbat maitasun momentu batean. Horren beste musuren ondoren, bazkaltzeko ordua iritsi zaigu. Eta horretarako, Apolaki herrira gerturatu gara. Amaliaren tabernara hain zuzen ere. Amaliaren sekretua, bere amaren errezetak mimo handiz prestatzea eta batez ere bertako eta sasoiko produktuak erabiltzea. Berriro ere, dena gozoa. Bueno, hemen gaude
Grezian da zigor berriro ere sukaldean kozinatzen. Alemanian tokatu zitzaidan, eta gaurkoan ere berriro. Nahi dute ikasi bakailaua pilpilena. Hau da, oporretan etorri eta lanean jarri behar. Amaliak gure sukaldaritzaz zerbait entzuna zuela esan zidan. Eta ez zuela ulertzen nola egiten genuen bakailaua pilpileran. Berak irinarekin egiten genuela uste zuen. Eta nik, sukaldari gisa, nire trukoa erakutsi nion. Eta momentu batean, hor prestatu nion gure herriko errezeta tipiko. Bazkaldu ondoren, Arjangelos herrira gerturatu gara. Gure gidaren lagun bat kantuan aritzen da, eta sorpresa txiki bat prestatu digute. Oudia, beraien soka tresna tradizionalarekin lagundurik, eskontzetan abesten duten abesti hunkigarri bat eskaini digute. Ondoren, euren etxe tradizionalak nolakoak ziren erakutsi digute. Teiatu altuak, oheak goialdean sugeen gandik babesteko, eta oso apainduak argazki eta platerekin. Bukatzeko beste abesti tradizional bat. Bi hauekin, badaukat dagoeneko ahapetik zer kantatu lasterketa noan bitartean. Uhartearen iskina batean, Rodas utzi du, hiriburua. Eta bestaldean hegoaldean Prasonizi daukagu. Orain lurrarekin lotuta ikusten duzu, baina neguan uharte bilakatzen da. Hau dena uraz betetzen da, eta inguru hau itsasoa eta haizea batzen dituzten kirolak egiteko leku paregabea. Prasonizi atzean utzi eta gure gaurkoari bukaera ezin hobea emateko, Lighthouse edo itsasargi jatetxera gerturatu gara. Leku paregabean kokatua, eguna amaitzeko toki aparta iruditzen zait. Hori bai, ez dakit gehiegitxo jaten ez naizenari egun hauetan. Ea zer daukagun gaur. Etxeko ogi tradizionalak, olebekin, Con un poquito de limón y la cáscara de... feta gazta, tomate eta kaparrondo entzalada. Explico luego yo. Itxura, Entonces lo han Taloa, usado barazkiarreak. Lehen sarrerokoen ondoren, beste sarrera batzuk. Hemen egia esan, ondo jaten da, eta neurrian, kantidadean. Hemen dietan eta basaudete, astu. Espinakar beteriko taloa. Mira, Txibiak, en Grecia tenemos una... eta orain, kostan egonik, etxeko espezialitatea. Itxaski parrilla. Not all the time out in the night. Ase itxura, Hau jan ondoren, nola nahi dute nik gero korri egitea? Bukaeran, sukaldeariarekin topa egin eta solasteko aukera izan dugu.
tipo apala eta oso jatorra. Thank you. Benetan, merez izan duela bertara afaltzera etortzea. Apuntatu, Lighthouse jatetxea, Prasonizin. Ha sido una de las 3 ciudades antiguas. Orain arteko bidai guztietan bezala, bisitatzen ditugun inguruak goitik ikusi nahi ditugu. Eta horretarako, Filerimos muinora igo gara. Rodas hiriaren bista zoragarriez gain, badu biziteari gehiago eskaintzeko mendizka honek. Bertan dago, Ialisos hiri zaharraren arkeologia aztarnategi ikusgarria. Altxor nagusia, Kristo aurreko 3. mendeko Atenea Poliasen hondakinak dira. Horretaz gain, Panagio Filerimos monasterioa ere bertan dugu, 14. mendean San Juaneko saldunek eraikia. Esan bezala, ikusgarriak dira hemendik goitik ikus daitezkeen bistak. Tartean, Rodaseko aireportua eta Turkiako kostaldea ere, gugandik 18 kilometro eskasela. Toki interesgarria benetan. Hemengo edari hau, bertako, justo hemen, monastegian bakarrik egiten dute, bertako 7 belarrekin egiten da. Eta, hau ohitura bilakatzen ari da, lasterketa baino egun lehenago, bertako edari tipikoa probatzea, alkoholez betea. Barrenak ondo berotu ondoren, uarte honetara zatoztenean, bisitatu beharreko toki bat ikustera gerturatu gara. Tximeleten harana. Haran honen erakarpena, uztaila eta iraila bitartean hemen batzen diren milaka eta milaka tximeleten ikuskizuna da. Hori, eta bertan dagoen lasaitasuna eta freskotasuna. Hori bai da, bertako zuhaitzen erretxinaren usainarekin batera, tximeleta hauek bertara joatearen arrazoia. Udako egun beroetan paseatzen ibiltzeko toki aparta benetan. Ziur nago, lasterketa egunean hemen dagoen freskura faltan botako dudala. Aurrera goaz gure bidaiarekin eta hurrengo geralekua Kamiroseko akropolia da. Lindos bezala, Kamiros doriarrek eraiki zuten, eta bertako biztanleak olioa, ardoa eta pikuak ekoizteagatik egin ziren ezaguna. Kristo aurreko 408. urtean, Rodas hiria sortzearekin bat, Kamiroseko biztanleak bertatik alde egiten hasi ziren. Urte gutxiren buruan, utzik gelditu zen arte. Erabat ahaztua, denboraren poderioz lur azpian gelditzen joan zen. 1929. urtean, inguruko indusketa batzuetan berriro aurkitu zuten arte. Bertan, eraikin publikoak, tenpluak, etxebizitza pribatuak, bainuak eta beste hainbat eraikin aurkitu zituzten.
Kamirozen gora eta behera ibili ondoren, gure tripasorriak ere horrela daude. Eta horri irtenbidea jartzeko, Apolona herrian dagoen Jareniz tabernara gerturatu gara. Nik ez dakit goze aurpegia edo eskastuta ikusi nauten, baina konturatu orduko gure maila janariz bete digute. Dolmadeak, kruspetak, pizza betea, pasta, txitxirioak, arkumea, arroza, eta dena ona. Nik estanda egitea nahi dute ala? Ona erruduna, primi sukaldaria. Eta egurrezko labe honetan, prestatu dizkiute gau guztian zehar pixkanaka kozinatzen jundiren, arkumea arrozarekin, bestea zen arkumea txitxirioekin, eta pastak gainean zeukan, oioa, bai, oioa esan digute. Ez da, gure itzultzaile bera eraztu inda, baina oioa esan du, gallina esan du. Ez dela, ez, oio asko izango zen. Ikusgarria dena, gehiegi, baina ikusgarria. Horren ongi bazkaldu ondoren, zer gutxiago sukaldera joan eta bertako lantalde guztiari zoriontzea baino. Eta noski, bitartean, euren sekretuak kontatzeko ere eskatu diet. Badakizue, etxean egite. Sabela lehertzear daukagula, auto hartu eta Enponas herrian dagoen Kounaki zupategira gerturatu gara, bertako ardoez zertzobait ikasteko asmoz. 1928 urtean sortua, upategi txikia dugu Kounakiz, eta beraien 4 hektareetan, Grezia bertako matz barietatez gain, atiri, malagousia, diminiti, muskat, azirtiko eta morgiano, Europako beste ezagunago batzuk ere hazten dituzte. Cabernet Sauvignon, Merlot, Shiraz, Chardonnay eta Tempranillo. Kounaki upategia pixkat ikusi ondoren, aurrena atara digutena da, beraien ardo txuria. Hotza, gozo puntua usaila bintzat. Gozo puntuarekin, postrearekin eta ateratzeko, ikusgarria. Finagoa direla. Eta bukatzeko beraien ardo gorria, 16 gradu dauzka, nabaritzen da, indarra badaukala honek. Baduka baita olako gozo puntu bat, eta, bueno, ez da guan ohituta gauden ardoetakoa, baina ederra. Enbone herrian 2 upategi ditugu. Kounaki, lehen ikusi duguna, eta orain Estafilos. Eta bertako berezitasunak probatu berritu. Ea zer daukaten. Eta hau benetako gore bat, beraien ardo gorri berezia, oso botila gutxi egin dituzte, eta gaina guk izango du aukera, izateko aurrenak probatzen. Oso ona. Honi jarriko baianek Errioxako etiketa bat, erraz asko salduko genukean. Ondo salduko zen gainera. Jareniz tabernako betekadaren ondoren, gero ardo gozoak eran ditugu, eta noski nola bukatzen da. Digestio egiteko likoretxo batekin. Nik zumo ulertu dut zala, eta esan zumoa nik erango du guztua, ez. Hau da, zuma. 45, 50 gradu bitartean. Eta bihar nik maratoiak korri egitea nahi dute. Barrenak garbitzeko ona, A mi me gusta. Eskerrak nik ez dudala gidatzen. Bestela... Kotxean rodaz bidean, lokuluska bat bota ondoren,
heldu da dortzala hartzeko garaia. Yes, maraton, Iturrieta. Aranda, Thank you. Yes. Daukazu, poltsa badaukagu, Abemus poltsa. Behin biharko lasterketarako zenbakia eta hartu beharrekoak eskuratu ondoren, afari emango diguten tokira gerturatu gara. Ez dakit zergaitik, baina ez dut afaltzeko gogo handirik. Gehiago esango nuke. Tripak pixka bat nahaztuta dauzkadala esango nuke. Eta bihar lasterketa izan da, hauek ez dira gustatuko litzaizkidaken sentsazioak. Baina bueno, normal ez da? Gaur nire sabelari eman diodan egurraren ondoren, zer nahi dut? Azkenean, ezer afaldu gabe, hotelera. Hoberena, goizo eratzea eta bihar-biharkoa. Iritsi da eguna. Azkenean gau ona pasa dut eta hotelean gozari eder bat hartu ondoren motibatuta eta indar berritua etorri naiz irtera gunera. Hemen dena listo dago. Goizeko 7 eta 5 minutu dira, Rodaseko udaletxe aurrean gaude. 25 minutu falta dira lasterketa hasteko eta, bueno, temperatura aldetik aukeran bero. Eta bueno, urduritasun pixkat, bai, azkenean, asfaltozko maratoiak, ja bigarrena, lehengoan Bretainean gaizki basa nuen, pixkat rekuperatu nahi zen hanketatiko ordutik, eta ea nola izango da, nahiko gora beratzua da, tramo batzuk aldapa daukate, eta batez ere haizea desente izango dugu, alde, baina kontra ere bai. Orduan, bueno, kontra gaudenean taldetxo baten sartuta joaten naizen eta gehiegi ez digun izorratzen. Asmoa, boixe, Alemanian 2:12 egin nuen, nik uste dut hemen denbora okerragoak aterako direla, eta, bueno, minik esartzera, gozatzera, egia esan ikusgarria da herria, eta bukaeran kontatuko dizuet. Lasai txikito, abade ere etorri da, beraz, ez dago zergatik larritu. Ei, hori ni naiz? Zer egin dut oraingoan ba? Irteragunera joateko izango da. Bai, hemen gaude deno prest. Segundo batzuk, eta... Bagoaz! Esan bezala, badakit hemengo ibilbidearen ezaugarriegatik
zaila izango dela Alemaniako maratoian egindako denbora hobetzea. Baina gutxienez, gustatuko litzaidake 3 ordutik behera egitea. Eta horrek, gutxienez, 4:15 erritmora joan behar dudala esan nahi du. Baina beno, denboretan pentsatzeari utzi eta lasterketa bukatzea hartu behar dut helburu. Gero erokoa. Egun hauetan bisitatu ditudan kale eta tokiak dira gaur gure lasterketa lagun. Gaurkoan ere, maratoiko korrikalariak eta maratoi erdikoak elkarrekin atera gara. Eta erotzeko moduko lehen kilometro bizi batzuen ondoren, bakoitza bere tokian dago. Eta orain pentsatutako erritmoa hartu, eta horre ustea besterik ez da. Kirol erraza gure, ez da? Lehen anoa gunea. Gaurkoan, bero honekin, oso garrantzitsua izango da denetan zerbait edatea. Bestela, gureak egin du. Hamargarren kilometroan lehen 10 artean sartua nago, eta oraingoz oso sentsazio honekin. 4:10 erritmoan noa, eta oraingoz nahiago dut gehiago ez eman. Hau hasi besterik ez da egin eta. Amazortzigarren kilometroko anoagunean, 9. noan maratoiko korrikalari batekin eta maratoi erdiko beste batekin batera taldea. Dagoeneko bero egiten du, eta ura edatean nahi eta nahi eskoa da. Oraindik erdia baino gehiago falta zaigu. Bigarren itzuleari ekin diogu eta dagoeneko 8. noa. Oraingoz ondo noa, baina egia da ezer ez dudala sobera. Eustearekin konformatzen naiz orain bertan. Hemen 6. doana eta atzetik ni, 7. 32. kilometroan goaz, eta dagoeneko nekea nabari da. Lasterketa hasi aurretik sinatuko nuke lehen 10 artean bukatzea. Eta orain, helburu horretatik 10 kilometro luze eta gogorretara nago. Azken kilometroak eta dagoeneko 5. noa. Nire aurrekoek azkarregia hasi izana ordaindu dute azken kilometroetan, eta eskura dut lehen 5 artean bukatzea. Hemen 4. eta bere atzetik segundo gutxitara Iturrieta 5. postuan. 2 ordu eta 56 minutuko denborarekin. Zorionak! Ze gogorra! Beti negar. Egunon, hi, kalimera. Epa! Bueno, bukatu du lasterketa. 21 kilometro sobran izan ditut. Erdia sobra. Banekien gogorra ingo zela. Haizea batez ere. Eta dauden 3 aldapatxoak, bai esan asko nabaritu dira. Bigarren erdia asko sufritu dut. Eta gehiago naiz eustera. Eta bueno, azkenean 8. joatetik 5. bukatu dut. Banekien. Hor baino Alemanian baino demora txarrago egingo nuela. Ibilbidea gogorragoa da, beroa baita. Eta azkenean hori 2:56, 4 minutu gehiago egin ditut. Baina bueno, sufritu dudana sufrituta, oso pozik.
Eta orain, Mediterranean sartu beharko ditu banka pixkat. Ea, egia da, bertako urak sendatu ero rekuperatu egiten dutela. Bukatu dut, baina hemen jaiak aurrera jarraitzen du. Gure lasterketaren ondoren, 5 eta 10 kilometroko lasterketak jokatu dira. Eta goiz guztian zehar jendea ikus daiteke korrika Rodaseko kaleetan barna. Hinduak, gazteak, emakumeak, gizonak, baina denak korrika eta jai handi honetaz gozatzen. Helmuga igarotzea bakarrik, garaipen handi bat da. Hemen gaude Dimitrirekin, maratoia eta lasterketa guzti honen sortzailearekin. Eta nire lehen galdera izango da, zenbat lagun, ze gaur azkenean, aurrak, 5 kilometrokoa, 10 kilometrokoa, maratoi erdia eta maratoia. Zenbat lagun izan garen gaur korrika? Azkenean, 4 lasterketa batuta, 2000 bat lagun izan garela korrika kontatu digu Dimitri. Eta bigarren galdera izango zen, nola izan histori guztia, hasierak nola izan ziren? Rodasen lasterketa motzak bazeudela esan digu, baina maratoia falta zela. Beste ibilbide batekin hasi ziren, duela 4 urte oraingo hau jarri zuten arte, eta geroztik urtetik urtera hasten joan da. Beleak ere egarria dauka. Pixkanaka Rodasi agur esateko ordua iristen ari da. Gorputzari egur pixka bat eta gozatu ederra eman da, agur diotzot uharte zoragarri honi. Bidaia bat bukatzeko modu ezin hobe. Bukatu da, tamalez bukatu da bidaia hau eta etxera bueltan gara. Beti pozik joaten gara etxera, noski. Baina bidaia hau betirako geratuko zaigu barruan. Lasterketa alde batetik, Hornetorren, gaizki pasatako lasterketa batean Bretainian, sufrituta eta 29 garren, gaizki. Eta hemen, enuen espero horrela ibiltzea, eta azkarren 5. postua. Ondo dago, denbora ez da izan nik espero nuena, baina ikusita baldintzak eta oso pozik. Gainera, 2 kilo hartutak gutxienez, nik uste dut 2 kilo hartu ditu dela. Hemendik omendio bat. Rodasera etorri, baina aukeran, urrian ero azaroan nolan kilotxo batzuk hartzeko, neguari, gure herriko negu gogorrari begira, hobe. Ze oin etorri eta hemen gerri buelta hauekin hondartzara jutea lotza pixkat ematen dit. Haze tripakadak hartu ditugun. Jentea zoragarria, gastronomia ikusgarria. Parajeak, ikusi duzue, zer esango dizuet. Etorri Rodasera, ze benetan merezi du. Ni zior bueltatuko naizela. Eta hurrengo bidaia, martxan daukago. Orain, gertuago, eta makaiuaren errezetak pila bat dauzkate. Hor daukazue, pista txiki bat. Ondo izan da, eskerrik asko gurekin izateak.